Azken garbiketan, tabernaren batean kafearekin eman zidaten azukre zorrotzoa ere aurkitu nuen. Azúcar de caña, 5 gramos. La vida es ahora. Orainean bizi naizela uste dut. Nire ingurukoak ere orainean bizi direla uste dut. Egunero jasten ditugu oinetakoak, edo beste barik, oinutxik gaude. Egunero ematen ditugu pausuak, edo beste barik, gorputzari eusten diogu. Baina oinek, bizkar bati eusten diote. Bi begiri eusten diete. Hortxe egon gara, bi gorputz bere osoan, konplize lekuan, konplize denboretan. Isilik. Oiua, ei usuri, ikusi duzu? Ikusi zer? Zeruan, izarri eskorra. Aiba, ez, ze pena, jo, justu botaren lokarria lotzen ari nintzen. Eta hala ere, berdin eskatu diet, orainean argia islatzen duten, iraganean existitu ziren izarrei etorkizunean betetzea nahiko nukeen desira.